Elizondo lanbide eskolan, generoaren araberako lanbideak jardunaldia burutu da Doneztebeko Mendaur Institutuko bigarren DBH-ko ikasleen partaidetzarekin. Helburuak, lanbide aukeraketan orientazioan lagundu eta generoaren araberako lanbide arrakala azalerazi. 7 lanbide familietako, ostalaritza eta turismoa, fabrikazio mekanikoa, soldadura, erizaintza, administraritza, informatika eta gorputz heziketako baliabideak aprobetxatuz, ikasleei egoera eta ariketa desberdinak jarri zaizkie lanbide hauetan nola ikusten diren probatzeko. Bertzalde, gaur egun generoaren arabera lanbideetan arrakala dagoela azaldu zaie, eta honen gainetik norberaren gogoak lehenestera gonbidatu. Ikasle guztiek eskolako lanbide guztiak probatu ahal izan dituzte, eta horretarako gidari izan dituzten lanbide eskolako ikasleak ere genero ezberdinetakoak izan dira.